Sansa jaunak begiak zabal-zabal zituela egin zion buru azkenu pare bat aldiz. Orduan maizterra sarrerara joan zen bereala, pauso luzeak emanez. Haren bilagunek denbora pizka bat zeramaten eskuak geldirik zituztela entzuten, eta irean egin zuten saltoaren atxetik. Sansa jauna sarrerara lehenago iritsi eta beren liderrerekiko lotura etengo zien beldurrez. Sarreran, irurek ezekitokitik kapelak hartu. Aterki ontxitik makilak atera, bizkarraizilik makurtu eta alde egin zuten etxetik. Arrazoiri gabekoa zuertatu zen mezfidantza batez. Zantzailauna, eskailera burura irten zen bi emakumeekin. Barandan bermaturik ikusi zituzten hiru gizonak eskailera luzean behera, Astiro bainaten gabe, solairu bakoitzean eskaileraren biurgune jakin batean desagertu eta handik gutxira berriroa saltzen. Zenbat eta berago zeuden. Orduan eta gehiago galtzen zen zantza familiaren interesa aiekiko. Eta arategiko mutil batek buru gainean erretilu bat arro arro seramala aien ondotik igaro eta gora jarraitu zuenean zantza eta emakumeek baranda utzi, eta lasaitu antzean itxuli ziren beren eze bizitzara. Egunura lasaitzeko eta paseatzeko erabiltzea erabaki zuten, ongi merezita ez ezik. Premiazkoa zuten etenal, etenaldi hura. Ara, maailan, eseri eta iru barkamen eskutitz idatzi zituzten. Sansaileunak bere zuzendariari, San bere bezeroari, eta gretek bere nagusiaari. Idaztenari zirela sartu zen garbitzailea. Goizeko lana amaituta bazijoala esanez. Idaztenari zirenetik bururi jaso gabe egin zioten irurek keinu. Garbitzailea joatenez, baina eta zerre begiratu zioten.